Bizkaian beste lurralde historikoetan baino gehiago hazi da bisitari kopurua abuztuan, 6,9 hain zuzen. Hau da, iaz baino gehiago aldi horretan. Horrez gainera, honako alderdi hauek ere hazi dira, estatuko bisitariak 0,1, atzerrikoak 0,9, emandako gauen kopurua 3,7, okupazio maila 0,3 eta landa turismoko establezimenduetan izan diren bisitariak 0,9. Datu horiek berrezten dute Bizkaia gaur egun Euskadiko turismoren motorra dela. Ekonomia sustatzeko Foru Diputatu Imanol Pradalesek urtarrilean aurkeztu zuen turismoaren industriarako 2011-2015 agintaldiko plana. Asmo handiko plana da eta foru erakundeak 45 milioi euro inbertituko ditu plana garatzeko. Zehazki hauek dira planaren helburuak: sektorearen eragin ekonomikoa handitzea, turismoaren industriaren lehiakortasuna sustatzea eta turismoaren adierazle nagusiak hobetzea, sarrerak, ostatu gauak, bataz besteko egonaldia eta bidaiari motak. Helburu horiek lortzeko 5 lan ildo ezartzen ditu: turismoaren sektorea normalizatzea, dinamizatzea eta profesionaltzea, produktu turistikoak merkaturatzea eta sare turistikoaren nazioartekotzea.